Alderdi politikoek bake prozesua arrotzeko behar diren neurriak adosteko duten gaitasunean dago egoera desblokeatzeko giltza eta aukera. Konkretuki, egungo egoeran etaren desarmatze eta desegiterako eta etako kide eta presoen gizarteratzerako agenda bati buruzko oinarrizko adostasun bat lortzea beharrezkoa da. Alderdi politikoek desarmatze eta desegite prozesuari buruzko eta espetxe politikari buruzko akordio bat lortu behar dute. Akordio horrek gobernuek eta etak unilateralki implementatu beharreko neurri zehatzak jaso behar ditu. Horrela, alde biek bake prozesua eman beharreko pausoak bere gain hartzeko beharrezkoa den legitimitatea sortuko da. Honek izan behar du gure ustez alderdi politikoen arteko eta euskal instituzioetako helburu nagusia eta ardatza. Erronka saihestezina da, jada, baina batez ere hauteskundeen ondoren izango da. Horregatik, alderdi politiko guztiei dei egin nahi diegu urriaren 21 ondoren elkarlanean aritzeko, elkarrizketetarako eta bakearen errotze eta mantentzean lagunduko duten akordioak lortzeko indarrak biderkatu ditzaten.